Bilboko zazpikaleak, dotore festaz jantziak, etorri da zokorrizta, erne beraz bapiztiak, Bizkaiko hiriburua, alde zarrean zentroa, aste nagusia ote da, jaiaren epizentroa, zazpi ziren dragoi bolak, zazpi asteko egunak, eta mari jaiarekin, zazpi gauez ba astunak, goien kale lehen kalea, somera ere deitua, hemen jaietan serio, hori bai da delitua, goen kalen etzen giro, lasa anaiak mokoka, eta kale honetan txe, lehoi leonak horroka, manifen ondoreneko, biltokia kontainerra, ta gogoratzerakoan, atzokoan azepuzkerra, goien kale, edo somera, Bilbo euskaran pixkaturri, eta erdera soberan. Txaporru? Bai! Eharra montatu dezuten hemen, eh? Bai, aurten pizka bat umentzako ekitali ezberdinak jarri nahi ditugu. Genituen, orduan piztina kulturgunekoek jarri dugu piztina eta bitza umentzako ere. Ze, claro, umeak ere jaietan parte hartu behar dute, eh? Claro, etorkizuna, gure etorkizuna da, orduan. Eta aparrak ze simbolizatzen duzu entzako? Zer da, Bilboko uraren aparra o zergatik apar festa? Ba, nik uste dut igual, ya... Pensando lo mal esango du, igual gaueko... Gaueko txankerre guztia. Bai, kentzeko eta pizka garritzeko eta, ez? Bai. Behar da. Bueno, ez dakit, jaiak ondo joan daitezela eta nik ungo nahi sortikan pixka bat jaiak ikusten. Bai, disfrutatu, ze gaur gainera kriston giroa dago. Bai. Tortilla lehiaketarekin eta gero guztietan kukaina. Kukaina? Bai, hemen, Altzaporru posterrietan. Ba, mentxe etorriko naiz, vale, kukainara. Vale, perfecto. Venga, ondo Bele eta osti zer diren, asko ez dakigu baina, informatua izan ezkero, jakintza da torta mainan, garai batetan hortikan, sartzen omen ganadua, animali askontzako, hilarte azken pasilua, alde zahar honetan, belaunta ostiko zalek, lauanketan gizakiak, ikusi belostikalek, parrandarako bat dago, kale honetan txesena, ta zen nahi duzu esatea, hobe nerbioi ta ez sena, lurreko animali hoiek, ibili baino lehenago, arraindegi kalea zen, horixe entzundanago,
Belosti esan da orain, badirudi katalana, merezi duenarentzat, ostibel eta katana, esan bezala ardiak, edo bestela txahalak, hortik ibiltzen zirenak, ez ziren ba oso txarrak. Haupa, eguerdio. Epa, Hau zer da, paella lehiaketa? ez urteroko... Gazteguneko Baskaria. Gazteguneko Baskaria, karo. Karo, kaskagorri. Hori da. Zu zer zate, kaskagorrikoak? Bai. Bai? Eta ze, parranda egiteko ondo jan behar, ezta? Bai, beti, bai. Eta gaztegunak ze dauka berezi? Ba, gazte pila bat etortzen dira, gaurko egunera, bai. Inbaditzen gaituzte pizka bat. Bai, invazioa dute. Mino Gazte. kolonizaziora iritsi gabe, ezta? Hori da. Bai, inbaditzen dugu Bilbo pizkat. Hombre, Ikusi zenbat gazte. Behar du, ez? Behar Bai. du Bilbo pixkatolako invazio positiboak. Bai. Baina hala ere, suposatzen hau ez dela egun batetik bestera antolatzen den gauza, hau urte osoan zehar da ibiliko zate, ez? Zenbat denbora emateizue aste nagusia prestatzen? Ba, aste nagusia bera, ja, urtarrilean hasten gara ideia orokorra pentsatzen, eta ja urtarriletik aurrera ideiak eta lantalak martxan jartzen dira, eta hilabetetan zehar, bai, estruktura lanak, programazio lanak, bakoitza bere hilotik, baina arena joaten nahi alotzen, eta gero ja montajea, ba, hori gogorrena, ba, 10 egunetan egiten da. 10 egun montatzen, andamia montatzen. Zuek ibilizate hor jota fuego. Bai, ni lanean ibili nahi, baina, bueno, orain lanean. Apoio morala eman diezu. Bai, pena ematen du ez egoteak, batzutan. Oitura polita. Hemen ikusten ari naiz haragia dagola paellan, eta hor haragiaren kontura da egon da polemika hor ontzaken, ondelako hor apaizak eta kejatu dira eta hola. Zuei bai, beste urtetan bai euki izan dezute horrelako tirabirak, ez? Adierazpen askatasunan inguruan eta ez dakit, pixka bat horrek nola eragiten dizue zuek? Ba, egia esan, bai, eraso asko egon dira eta jarraitzen dute egoten, baina, bueno, ni pozik nago ikusten dudalako gaitasuna daukagula indartsuago ateratzeko olako erasoetatik. Nik uste ez daiela oso merke ateratzen olakoak egitea. Debalde ez bintzat. Ez. Erki, ba, ni jarraituko ez pixkat hemen buelta ematen, eta ikusten hemen Bilbon zer da honta. Eta zuei, ba, animota, segi festan. Eskerrik asko. Venga, ba. Aio. Agur. Belostik aldetik ona, etortzen zen izakia, matadero bat tarteko, bihurtzen zen haragia, arategi zahar zurrun, zenbat odol paretetan, baina txuletak jatean, jendea etzen penetan, haragizaleak gara, gizarte hontan batipat, baina asko zobea da, bariatzen den dieta bat, imaginatu argazkia, ehunka animalia, labain bat hartuta antxe, urratu azestarria, ardien bebeien mu, kriston abes batzatzarra, ta denen orkestra buru, oi arategi zaharra, arategi veganoak,
Bilbon ba omen dira de, ta odoltzalea denak, egin dezala hortik alde, arategi, arategi, inoiz ez zaite aldatu, ta zure izenan gloria, egingo dugu goldatu. Haupa, neska dotore? Kaixo? Zer ez bertzen da hemen? Zerbait pasa da edo? Ez dakizu zer dan? Daramagu ja 10 urte hau egiten. Zein dezute ba? Hau, 10 urtetan. Bilboko konpartzan kantolatzen duen kukaina da. Kukaina? Bai! Ke kaina? Ke kaina hori da. Lortu behar dutuzu, han dauden, 3 horietako baten bat hartu. Eta hori lortzen baduzu. Bai. Jauzi gabe, klaro, jauzi Bai. gabe. Premioa, sari bat izango duzu. Bai. Bai. Zaila da hori, Bai, Baina bai, ikusteten ez hor zerbait dago hor itxaskorra. Bai, eski, karo, oso erreza ezin dugu jarri, ze bestela edozein pasatzen da eta hartzen dago, eta hori ez da. Ze hemen egin behar dena da, pizkat, habilitate pizka bat izan eta humorea, sobre todo humorea. Humorea, oso garrantzitsua da. Oso igual animatuko naiz, Bai, hombre, animatzen bazara, apuntatuko zaitu, nahi zu apuntatzea? Bai, apuntatu, socorrista. A ber, apuntatuko zaitut. Esan. Bale. Oso ondo? Bai. Bale. Baina, bueno, suposatzet, ontaz aparte bai, gauza gehiago antolatzen dituzupela, ez, jaietan. Bai. Hemen daude, alde batetik daude, konpartza bakoitzak antolatzen duena, eta gero dago Bilboko konpartzen egitarau guztia. Eta hainbat gauza daude, gastronomikoa ditu, kontzertuak, umentzako jolasak, denetari dago. Ze jaia ez da bakarrik gaua. Ke ba, eguna askoz politagoa da. Bai, nik beti hori izaten dut. Batzuk esaten dute bakarrik gauan ateratzen dira, ba ez. Egunez ere bere frogatu behar da Bilboko aste nagusia, oso garrantzitsua delako. Bai, ez? Eta jaia eta reivindikazioa ere, ez jaietan. Hombre, egia da ere aldarrikapena oso garrantzitsua dela, eta badakigu nun bizi garen, hau ze Bilbo dala, Bilbon ere, zorionez, Bilboko konpartzaren lanaren gati jarraitzen dugu oso eredu parte hartzaile bat izaten, eta uste dut hori ezin dugula galdu eta gainera lortu behar dugula gero eta parte hartzaileagoa izatea. Eta parte hartu nahi dutenetako batzuk, Eliza, ez? Badirudi aurten bai parte hartu nahi duela. Bai. Erabaki dute, esaiela gustatzen asko, zemotatako dekorazioa jartzen diren eta esan dute, bueno, ez dakate humorerik, Ja, ez dakate inolako humorerik, beti daude haserre, eta hori ezinezkoa da. Orduan, hasiko naiz beroketak egiten eta hortxe parte hartu, ez? Gero ikusiko gara. Bale, venga, eskerrik asko. Zer esango dut hemen ba, ez dut egingo nik alde. Dendarien kale honek, ez du ezer saltzen de balde. Berdin zait niri musika, txep mami edo txep kale. Entzun dadila behinik behin, zuzara dendari kale. Salmenta hitza hortxe du, bere izenean txerto, tain bat urtez salmentan, dabiltza bertan ederto, feniziarrak judutarrak, negoziotan nagusi, baina zazpi kaleetan, bilbotarrak nik ikusi, dendata rika batera, batak bestea dakarki, eta den kanpoaldean, makina bat iragarki, si hablase en cristiano, alguien me entendería,
baina izenaz aparte, ezin esan tenderia, txinboak egalda biltza, jende askoren burutan, ta txintxindendari kalen, beste batzun poltsikotan. Gure igual da, gure igual da, honek. Enbatu bai, etzeo. Zai, iturria bazka behintzat. Iturria hor eta zuek etorria. Oino, personaiak hemen. Iturri zarrearen ur berria. Eta ze, hemen, persotan aitzea? Hoxe, lanea esan behar nuen, baina ez da esplikatzen erresa guria. Hobila. Zer dan lana, zer dan festa. Aurrena bazkaldu inberko du gainea da berso bazkaria da, orduan lana o dalako festa gehuxo hasiko da kantuan. Hemen Santiago Plaza gainea bertsuen bunkerra izango litzateke, ez? Bai, hemen hasi zian, bueno, ez da gita hasi hemen hasiko zian, baina ja urte pilo batian gu etortzea behintzat honea. Eta egia da, referentziala dela, bai bertso salientzat eta bai guretzat ere, urteko saio, bueno, erakargarrienetakoa edo hemengo saioa izaten da. Bai, nire zagito, ia 15-16 urte bai honea hasi nintzanetik, ni urtero etorri naiz honea da, jo nahi igual 20 urte. 25 urte bai hona etortzen. 30 urte baino gehiago diala hemen egiten da, eta urte baden uste plaza berrian ingen nula leku arazoma, baina bestela esan eta oso entzule atsegina da, oso plaza politia da guretzako. Urteko politienetako bat. Ni esango nuke bai. Ez alda garaia igual beste plaza batzu konkistatzeko edo plaza honekin... Ez pentsamen bakarrik izaten danik, Leku gehiagotan izaten Ba, bertso potegua ere egiten da urtero, kalez kale ibiltzen geha, eraina unein genuen, Unai Iturriagak eta bilo. Eta atzo karga eta deskarga edo Unai eta Igorren eta Josu Zabala eta Rafa Rodeakin espetakulo berria horre bertzotan kalez kale. Eta bestelare gehiago izaten dira, eta nik uste dut azkenean programa ofizialetik kanpo ere bertsuan dut nahi agertzen dela, bai Bilbon, bai Donostin, bai Iruñan. Ordu txikitan. Ordu txikitan ja edozen zokotan, zokorristartian, eta hola. Eharki, azteko tamin ondo bazkaldu, eta gero zuen bertsuak entzuten gehatuko da pixa. Eharki. Bale ba, ega, ondo pasa. Aio. Bilbo oso handia da, urte askotan hasi zen, ta sortzaile askontzako inspirazioa gizen, arteak baditu hemen, esan nahiak ugariak, arte artistikoak ta zuhaitzaren emariak, arte kale, batean edo bestean, poli esan nahia duzu, zilborran eta estean, artea eta odola, bata bestean ondoan, arategi tarte kale, ta Bilbo bera altzoan, arteria zaina, denak bizian seinale, zezen ura ez bezala, denak arrimatu zale, kaleen radiografia, gaurkoan egiten gabiltz, ta zure txikian ere, bazara gako eta giltz, beti izango dugu Bilbao, batek zioen behinola, arte kaleren artea,
ezina ahaztu inola. Aizu, etorri naiz etxetik normal, eta de repente horrela jarri naiz. Osea, ze pasatzen da hemen? Etxera etorri zarela pinpilin pausara, travesti Hau da nire poteora. etxera? Bai, denona. Travesti pote horretik dago jendea horrela, travestitu da. Claro, jaiak aldatzeko dira, ez? Bai, jaiak egiteko, disfrutatuteko, eta gure egun moduen, beti askatasunez eta errespetuz, hori, edateko eta disfrutatuteko. Eta hemen pinpilipausa, nire bai pinpilipausa jartzen ezin. Bai, ikusten zaitu, Sabelan ikusten zaitu. pinpilipausak bai behar ditu, ez? Bai. Sabelan eta beste gorputzeko ataletan be bai. Bueno, hor utziko dugu bazpare. Eta hemen ikustetena da purpurina eta zergatik purpurina. Asko, ez dakigu zelan jaio esan, beti erabili dugu purpurina geure irudia mantendudeko beti geure ez dakiz zelan esan. Makiatzeko moduen oso festiboa dalako eta egunen batean hasi ginean hori emoten, eta hori kristolako reperkusioa izan eban, haunditu zen eta ja ezin dugu kontrolatu. Ja, klasikoa. Klasikoa, ezin dugu kontrolatu. Urtero ez dakiz zen urtero kilo gehiago, ezin dugu kontrolatu. Egin dugun monstrua, ja, pinpilinpausako monstrua ja ezin dugu kontrolatu. Monstruo cariñoso. Bai, oso alaia, bai. Eta bestela, hemen jaien aste nagusian ze antolatu ez dute, kontzertuak eta gauza gehiago, ez? Bai, egunero egiten dugu kontzertuak, guk uste dugu egiten dugun, uste dugu ondo egiten dugule, zehatuten gara ekarten jende famatua da holan, eta atxo euki genduan adibidez bakara, izan zirela lehen artista espainolak Inglaterran eukiten lehenengo abestia, Julio Iglesias baino lehen, arrakasta. Eta geuretzat da oso, eukiko dugu Azúcar Moreno eguenian, eta ez dakit egutegia zen hau hortik ara, baina bai, gure esan geur dela oso egun berezia, ez bakarria travesti potea gaitik, ze gaur irabazten dugun diru guztia ONG batera doalako. Geur elkarlanean ibiliko gara Sindrome de Dravet asoziazioagaz, eta irabazten dugun guztia, hemen geur eurentzako izango da. Aste nagusian ez dela bakarrik dena jaia, elkartasuna bai badago. Bai, elkartasuna eta geuk gustatzen jaku geure ospea erabiltea be bai, gauza hauek erabilteko, laguntzeko, eta bai, jaietan jai, baina be bai, onelako laguntza behar da. Oso ondo, ni zuekin jungo naiz, kale jira, pixka bat. Eta esango txu be bai, hor dala 20. urtea egiten dugula. 20. urtea egiten dugula laguntza hau. Beti ez dugu inoiz errepikatuten ONG-ak. Eta hori animatuten dut jende guztia beti eguaztenetan, irabazten dugun guztian pinpilinpausa konpartsa beti laguntzeko izango dela. Erki masegi hola laguntzen festak eta beste eskerrik asko, eta danok sari ondo etorriak, eta ez da ezetz, beti da ezetz. Hori da, erki Vale, eskerrik asko, agur. Agur. Kasko viejo aldean, euskara zazpikaleak, amaitzera noa bada, aurkezturiko aleak, baina 6 zazpigarren, ezin pasatu altuan, barren kale alde hontan, martxa dator segituan, buruek eztan da egin, MCDek zioen bezala, zazpikaleen harima,
eta baitare azala, eta ondoan dagoen beste kaleska urrena, izenean naman komun, da barren kale barrena, izenetan oihartzuna, baitaukate barren, baina ez da Alemania, ez da ere baden, ta barren hotzen artean, alde egingo dut laster, masiatuaz behinola, Bilbo alden hainbat bazter, aste nagusian bada, makina parranda zale, ta 11 izan arren, urren arte 7